Kaixo ikasleok, gaur ikusiko dugu zenbakien arteko ZKH edo zatitzaile komunetako handiena eta MKT edo multiplo komunetako txikiena. Ben diagramen bidez. Horretarako zenbakiak deskonposatu behar ditugu zuhaitzen bitartez. Adibidez, 8 eta 20 zenbakien zatitzaile komunetako handiena eta multiplo komunetako txikiena kalkulatu nahi badegu, 8 deskonposatuko dugu zuhaitzaren bitartez. 8 da adibidez, 2 bider lau. 2 biderkagaietan banatuko dugu 8 zenbakia. Gogoratu zuhaitzetan, 2 biderkagaietan banatu behar degula goiko zenbakia. Ja daukagu 2 bider lau, 2 izango da ostoa zergatik? Zenbaki lehena da. Beraz, hemendik ja bidea mozten da. Baina lau zenbakia deskonposatu daiteke gehiago. 2 biderkagaietan jar dezakegu 2 bider 2. Nola 2 zenbakia lehena den, ja bukatu dugu prozesua. Beraz, 8 zenbakia izango da 2 bider 2 bider 2. Ostoetan dauden zenbakien arteko biderketa, edo 2 ber 3. Eta 20 zenbakia deskonposatzen dugu, 20 da 5 bider lau adibidez, eta 5 da zenbaki lehena, bukatu dugu, eta 4 da 2 bider 2. Beraz, zuhaitza egina daukagu, ostoetan zenbaki lehenak daudelako, eta 20 izango da 5 bider 2 bider 2, edo 5 bider 2 ber 2. Beraz, orain, ostoetan dauden zenbakiak sartuko ditugu horrelako egituretan. Honi deitzen zaio Ben diagrama, hau da, 2 zirkulo batera dagoen egitura bat. Beraz, 2 bider 2 bider 2 jarriko dugu 2 zirkulo hauen tarte ez komunean. Bai? Beraz, 2 bider 2 bider 2 jarriko dugu hemen 2 bider 2 bider 2. Ez hemen, ez? Hau da tarte komuna, baizik eta hemen. Hau da tarte ez komuna. Beraz, jarriko 2 bider 2 bider 2, zirkulo honetan hemen. Tarte ez komunean. Eta beste tarte ez komunean, jarriko dugu 20ren deskonposaketa. Hau da, 5 bider 2 bider 2, jarriko dugu hemen. 5 bider 2 bider 2. Orain egin behar duguna da, ezabatu Ben diagrame honetatik zenbaki komunak. Kasu honetan hemen daukagu 2 biko eta hemen ere 2 biko. Beraz, ezabatuko dugu hemendik biko bat, hemendik beste biko bat, eta baita ere hemendik biko bat, eta bestetik beste biko bat. Beraz, 2 bat soberan geratzen da, hemen ez dagoelako, bai? Beraz, ezabatu ditugu biko hauek, eta 5 ere gelditu egiten da hemen, ez da ezabatzen, hemen ez dagoelako 5. Beraz, orain, ezabatu ditugun zenbaki komunak jarriko ditugu tarte komunean edo erdian. Hemen ezabatu dugu biko bat eta hemen biko bat, biko bat sartuko dugu hemen. Beste biko bat hemen, ezabatu dugu beste biko bat hemen, beraz, biko bat hemen ere bai. Beraz, zein da 2 zenbaki hauen arteko zatitzaile komunetako handiena? Tarte komunean daude zenbakien arteko biderketa. Da 2 bider 2, 2 bider 2, lau. Eta zein da multiplo komunetako txikiena? Zenbaki guzti hauen arteko biderketa. 2 bider 2 bider 2 bider 5. 2 bider 2 bider 2 bider 5 da 40. Hemen daukagu beste adibide bat. 73 eta 10 zenbakiak. Deskonposatzen ditugu, 73 da adibidez 3 bider 21, eta 21 deskonposatzen dugu eta da 3 bider 7. Beraz, ostoetan ditugu zenbaki lehenak, 73 izango da 3 bider 3 bider 7 edo 3 ber 2 bider 7. 3a 2 aldiz dagoelako, 3 ber 2. Eta 10 deskonposatzen dugu da 2 bider 5. Beraz, 10 da 2 bider 5. Jartzen dugu 3 bider 7 hemen, 3 bider 7, eta 2 bider 5 zati honetan, 2 bider 5.
Orain ikusten dugu ezin degula ezabatu hemendik ezer eta hemendik ez ezer, zergatik zenbaki komunak ez daudelako. Beraz, kasu honetan, egoera honetan, erdiko tartean jartzen da bat zenbakia. Hemen sartzen ez direlako zenbakiak. Beraz, bat dago hemen. Beraz, zein da bi zenbaki hauen zatitzaile komunetako handiena? Ba, izango da, kasu honetan, bat. Eta MKT, ba, izango da, guztien arteko biderketa. 3 bider 3 bider 7 bider 1 bider 2 bider 5. 3 bider 3 bider 7 bider 1 bider 2 bider 5. Beraz, MKT biderkatu zenbaki hori da 630. Eta bukatzeko beste adibide bat, adibidez 20 eta 50. 20 deskonposatzen badegu, izan daiteke 20 10 bider 2, eta 10 izan daiteke 2 biderkagietan 2 bider 5. Beraz, ostoetan daukagu zenbakilenak, 2, 5 eta 2. 2 ber 2, 2 aldiz 2, bider 5, hori da 20-ren deskonposaketa. 50 deskonposatzen badegu, 50 2 biderkagaietan, adibidez 25 bider 2. Baina 25 ez da zenbakilena eta deskonposatzen dugu gehiago. Izan daiteke 5 bider 5. Beraz, 50 deskonposatuta izango da 5 ber 2 bider 2. Gogoratu osteotan ezin degula bat zenbakia izan. Beraz, jartzen dugu 2 ber 2 bider 5 edo 2 bider 5 bider 2 zati honetan, zirkulo honetan, Venn diagraman, eta 50 da 5 ber 2 bider 5 edo 5 bider 5 bider 2. Beraz, 5 bider 5 bider 2 jarriko dugu eremu honetan 5 bider 5 bider 2. Orain, zer daukate komunean alde hau eta alde hau? Adez, bikoak ikusten baditugu, hemen komunean daukate biko bat. Bat soberan geratuko da, baina biko bat komunean daukate, hemen. Beraz, hemendik ezabatzen dugu biko bat, eta hemendik beste biko bat. Gero daukagu 5 bider 5 hemen eta 5 hemen. Beraz, zer daukate komunean bi zirkulo hauek? Ba, hemen 5eko bat eta hemen 5eko bat. Beraz, hemendik ezabatzen dugu 5eko bat eta bestaldetik beste 5eko bat. Eta soberan geratzen zaigu 5eko hori. Beraz, ez dugu ezabatzen, hor geratzen da. Beraz, zer ezabatu dugu bir zirkulo hauetatik? Ba, alde batetik, biko bat hemen, hemendik eta hemendik, beraz, komunean dutena, beraz, bikoa barrura. Eta 5 komunean bat, hemen beste bat, beraz, komunean daukatue 5eko bat, hemen 5 bat jarriko dugu. Eta ezabatu geratu direna, gabe geratu direna, geratzen dira hemen bikoa eta hemen 5ekoa. Beraz, zein da zatitzaile komunetako handiena 20 eta 50 zenbakien artean? Ba, tarte komunean geratzen diren zenbakiak 2 eta 5. 2 bider 5, 10 izango da 20 eta 50 zenbakien arteko zatitzaile komunetako handiena edo ZKH. Eta MKT izango da? Ba, zenbaki guzti hauen arteko biderketa. 2 bider 2 bider 5 bider 5. 2 bider 2 bider 5 bider 5 eta da 100. Multiplo komunetako txikiena 20 eta 50 zenbakien artean izango da 100. Bale? Ba, hau da, zenbakien arteko MKT eta ZKH Venn diagramen bidez nola kalkulatzen den horri buruz jakin behar dezutena.